Gaueko 8:00 izateko 23 minutu falta diren honetan, Jon Ander Peñak eta Iñaki Artolak lauterdiko txapelketa nagusiko norgehiagoka erabakigarria jokatu dute hain zuzen ere final laurdenetako ligaxkako hirugarren jardunaldia. Tolosako Beotibarren jokatu dute, bata alegiarra bestea tolosarra, 5 kilometrok banatzen dituzte bi herri hauek, eta garaipena tolosarrarentzat izan da, kasu honetan 22 eta 20ko emaitzarekin. Eta honen bestez, Jon Ander Peñak lehen aldiz jokatuko ditu lauterdiko txapelketa nagusiko final erdiak. Benetan, balentria latza gaurkoan Jon Ander Peñak lortu dena. Norgehiagokari dagozkionak esaten hasi aurretik gogoratuko dugu batetik lehengo astean Iñaki Artolak Aitor Elordiri irabazi ziola Tafallan 22 eta 18, eta Jon Ander Peñak aldiz Jokin Altunaren aurka galdu zuela Eibarren 22 eta 11ko emaitzarekin. Horregatik eta Aitor Elordik bitik bi norgehiagoka galdu eta Altunak Peñari irabazi zionez, Elordi kanpoan geratu zen pasaden astean eta Jokin Altuna berriz finalerdietara sailkatu zen. Horregatik gaurkoan Artolak eta Peñak ia labiziko norgehiagoka jokatu dute elkarren aurka eta esan dugun bezala norgehiagoka ikusgarria izan da biek ala biek jokatu dutena. Hasieran oso oso berdindua joan da, afera oso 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 berdindua. Bai ikusten genuen behar bada Iñaki Artola lasaixeago bezala, ez? Biak oso lotuta hasi dira, tentsio handia nabari zen frontoia, baina behar bada Iñaki Artola prezipitazio gutxiagorekin ikusi dugu. Aldiz, Jon Ander Peña behar bada pilota batzuk oso prezipitatuta jotzen, hor batez ere galdu ditu pare bat gantxo, ba behar bada beste norgehiagoka batean edo beste estatus bateko norgehiagoka batean elituzkena galduko, eta hasieran hor egon dagakoetako bat. Hala eta guztiz ere, 8:00 arte esan bezala oso berdinduta joan dira, biek ala biek pilota berez bizi mugitzen dute, eta gaurkoan ere alaxe egin dute, erritmo ikeragarrian jokatuz. Eta gero, bai, Peñak bere abantaiatxoa hartu duela, eta 12 eta 8 ipini da aurretik tolosarra. Hor, Jon Ander Peñak bi gauza egin ditu, batetik, sakean ez du behar bada, bestetan bezain beste asmatu izan ere, zabalera sakatzen saiatu da, baina zabalera sakatutako ia sake guztiak Iñaki Artolak bikain erantzun dizkio. Alde horretatik ez du engainatu, eta oso berandura arte ere ez du sakearen sistema aldatu Jon Ander Peñak. Gero ere, Jon Ander Peñak sake errematean sekulako mina egin dio Iñaki Artolari, eta hori oso oso garrantzitsua izan da eta gako nagusietakoa zalantzarik gabe. Gero ordea, Iñaki Artolak eman dio erantzuna aurretik Jon Ander Peña egiten ari zen jokoari. Kasu honetan, bere gustuko oso gustuko pilota bat atera du eta sakeetan asmatzeaz gain, behar bada esan genezake Iñaki Artolari norgehiagoka gogorxeagoa edo komeni zitzaiola, pilotari fisikoagoa delako, Peña erritmo azkarrean eta hobeki moldatzen den pilotaria da, baina partida gogortzen denean Iñaki Artolak fisikoki eusteko behar bada doai gehiago ditu, baina ez du hori egin. Iñaki Artolak sakatzen zuen une oro beti errematea bilatzen zuen lehen kuadro horretan, oso ongi sakatu du Artolak, eta horren ondorioz amabina ere berdindu du norgehiagoka, eta gero gainera 15, 16, 12 ere aurretik joan da. Hor une kritikoa zen, oso kritikoa Peñarentzat, orain artean buruz buru jokatu duen norgehiagokari garrantzitsuenaren aurrean zegoen tolosarra, eta ikusteke zegoen buruz nola erantzungo ote zuen. Baina berriz ere sakearekin naiz eta ez duen oso ongi asmatu, erremate ederrak egin ditu, horrez gain pilota ere bizi mugitu du eta Artolaren laguntza pixka batekin ere partida berdintzea lortu du Peñak norgehiagokaren fase horretan, eta atxeden aldi luzera aurretik joan da 18 eta 17ko emaitzarekin. Partida oso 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 estu zegoen, gero gainera Artolak beste tantu bat ere egin du, 18a berdinduko zuena, baina gero Peñak pare bat pilota eder eman ditu zabalera, airez, tantoa amaitu du, eta hor Iñaki Artolari kosta egin zaio, sake bat ere eraman gabe utzi du, gero ere Peñak bota du,
pilotakada bat gora, eta hor behar bada pentsatzen genuen estuagoa izango zela, baina kontua kontu, hogei eta hogeita bat, hogeita bat eta hogei ipini da peina aurretik, eta azken tantoa benetan txokoan, ederki pausatuta, meritu handiko garaipena eskuratu du Jonander Peñak, behar bada ez dute munduko norgehiagokari distiratsuena egin, baina bai erritmo ikeragarrian jokatu dutela, biak ala biek erakutsi dute hasieratik sailkatzeko zuten grina, bientzako gainera oso norgehiagoka garrantzitsua zen orain artean buruz buru behar bada ez dutelako hainbeste ez direlako hainbeste nabarmendu, baina orokorrean esan bezala Jonander Peñak hobeto utzi dio partidaren amaierari batez ere, norgehiagoka bere osotasunean hartuta oso berdindua izan baita, aldeetan ere biek ala biek izan dituzte euren alde handiak, baina batek irabazi behar zuen eta Jonander Peña izan da garaie, eta honen beste zerabakita geratu dira lauterdiko txapelketa nagusiko bi finalerdiak. Batetik, ez dakigu oraindik ere bakoitza ze frontoitan jokatuko den, baina batetik, Peio Etxeberria eta Jonander Peña izango ditugu, eta bestetik berriz, Jokin Altuna eta Erik Jaka, beraz, biak ala biak benetan finalerdi zoragarriak, oso politak ikusteko, eta ikusiko dugu zer gertatzen den gure aldetik gaurkoz besterik ez, hurrengoan gehiago izango duzu, bitartean ongi izan agur.